Arratsaldeon eta eskerrik asko etorri zaretelako, baina ez gaur bakarrik. Eta kanpaina amaitzera doa eta danok beharko dugu atsedena apurtxo bat. Barkatu nire ahots urratu honen gaitik, baina bulta asko eman ditugu azkenengo egunetan. Gaurko ekitaldiko lehenengo hitzak zuentzat dira, zuei eskerrak emateko. Euskal Herri osoan Bilduren alde mugitu den jendearentzako izan behar dira gure lehenengo hitzak. Bihotzetik ateratzen ditugunak, bihotzean sortzen direlako gure eskeritzak. Eta gauza bat esango dizuet, nik azkenengo 2 astebetetan izan ditudan bide lagunekin edonora gunleike, askatasunaren independentzia, soberania eta ezkerreko bidea jorratzeko lagun ezin hobeak aurkitu ditut. Baina gatozen gaurko albisteetara. Estamos escuchando ahora como miles de personas reivindican en Madrid algo que nosotros venimos reivindicando desde hace décadas. Democracia real ya. Les quiero decir una cosa a todas esas miles de personas que han salido a la calle y que exigen democracia en el Estado español. Algo que parece casi contradictorio. Y es que nosotros, igual que vosotros, los que estáis acampados en la Puerta del Sol, también aquí en el Boulevard, queremos echar abajo los muros de contención de la democracia que es la justicia social, que es el progreso, que son las trabajadoras y trabajadores, que somos los pueblos oprimidos. Estamos con ellos. Nosotros tenemos nuestro modelo, pero estamos con ellos. Eta adibide gisa, gaur Estatu Espainolean ari dira akanpatzen. Babeitu, maiatzaren 5ean, guk gau magikoa deitzen diogun horretan akanpatu genuen Iruñako udaletxeko plazan eta Bilboko areatzan. Azen olako gaua. Han ikusi genuen herri bat badagoela, biziri dagoela, bizirik egoteko jarraitzeko gogo bizia izua duela eta ez dutela suntsituko. Hori izan zen gure akanpada. Eta mentxe dago Pello, Oskar etorriko da, Ara eta Itziber, eta holtzara igo ginenean, baietz, esateko, lortua genuela, esateko, guk sentiru genuen bihotzaren erdi-erdian, zuen guztion taupada, Euskal Herria herri bizi bat delako, eta hala akreditatu egin dugu. Hogeita lau, 48 ordu, besterik ez dira falta, eta aukera historikoa daukagu begien aurrean. Gauzak aldarazteko, gauzak eraldatzeko aukera paregabea daukagu. Bozkarekin, baina bozkarekin eta gu guztion artean egin dugun, sortu dugun tresna batekin, Bilduren bozkarekin. Eta bildu gara 3 tradizio politiko ezberdinako gizon emakumeak. 3 famili politiko ezberdinetako gizon emakumeak. Baina familia berri bat sortu dugu. Badiote beste batzuk, geurea ez dala famili bat, matrimonio de conveniencia, esaten zigun Urkulluk. Ez, geurea familia anitza da, baina bihotz bakarrekoa. Eta ez beste batzuk alderri bat, baina 2 arima dauzkaterak. Geurea bihotz bakarrekoa da. Ez naiz gehiegi luzatuko, estarriak be ez tozta asko laguntzen, barkatuko diazue. Baina gauza bat esango dizuet, hemen baten batzuk iruzurra prestatzen ari dira, baina ez iruzurra gure aurka. Ez, guk jakin badakigu zer egingo duten, edo zer egin nahi izango duten. Iruzurra
trampa, gezurra, euren boto emaileen aurka prestatzen ari dira. Hemen halako diskurso turboabertzale batzuk egin dituztenak prestatzen ari dira turbo-espainolistekin hitzarmena. Eta ez zaitxezte engainatu, baina esan zuen senitarteko lagun lankidei, jelkideak baldin badira, engainatuko dituztela, baina engainatuko dituztela astelenean lehenen orduan, ez pentsa bilebete galduko dituzterik. Berehala egina daukate. Asko dugu jokoan datorren igandean. Hay muchas cosas en juego. Está la opción de Bildu, que es una opción estratégica, con vocación de gobierno, con vocación de permanencia y con voluntad de futuro. Pero está en juego, sobre todo, lo que interesa al conjunto de Euskal Herria, que es dar un empuje decisivo a ese nuevo ciclo político, a ese nuevo tiempo que están haciendo, que todos queremos que llegue cuanto antes. Lo tenemos al alcance de la mano. No está hecho, está al alcance de la mano. Y para eso tenemos que sacar los votos hasta de debajo de las piedras. Tenemos que convencer a todos los que están en nuestro entorno de que esto es verdad. Hau da la egia, hau da la askatasunaren bidea, soziala, politikoa eta nazionala. Eta hasieran esan dizuet gau magiko batean abiatu ginela bidai honetan. Bilbon eta Iruñan. Batzuk ura gogoratzean negar sotinari ere ezin diogu eutsi. Han bizi izan genduna izan zen gure herriaren espiritua, kolektiboa. Babitxu, onaino iritsi gara. Askatasunaren bidean sekulako aurrera pausuak eman ditugu. Baina hau ez dugu guk egin. Hau izan da aurretik beste askok eta askok eta askok lan asko egin dutelako. Asko eman dutelako. Batzuk zeukaten guztia. Eta haiei ere azkenengo esaldia dedikatu nahi nieke kanpaina honetan. Agur eta ore kapitain Zarrok. Itxasontzia uretan da. Eta gu marinelok prez gaude. Gora Bildu! Gora Euskal Herria askatuta!